eguraldia aurkeztearen onena eta txarrena? Honena nik uste egunero pila bat ikasten dudala, Euskal Herria ze anitza dan, eta ze desberdina dan kostaldean daukagun eguraldia edo klima eta barnealdekoa. Eta txarrena, ez nuke esango gauza txarrik dagoenik egia esan. Azkenean gai konplejoa da, ez da izango erraza azaltzea, ez da? Bai, nire ustez hori da gakoa, eta igual kazetaritzaren mundutik natorrenez edo gatozenez, nik esango nuke gure helburua izan behar dela beti informazio bat ahalik eta ulerte errezen egitea audientziari emateko, ezta? Eta egia da gai batzuk nahiko konplikatuak edo korapilatsuak direla, baina urteekin ere ohitzen zara horrelako gaiak lantzera eta apurka-apurka bagoaz. Zein da zure fenomeno meteorologiko gogokoena? Asko gustatzen zaizkit ekaitzak, batez ere espero direnean eta ez dakigunean zehatz-mehatz non lehertuko diren, eta gero kostaldekoa izan da enbata ere uda garaian eta zoragarria da. Jakitea sekulako beroa egingo duela, hego haize itzela izango dugula eta gero aldaketa hori datorrela eta freskatuko duela.